Duela goi urte jaio zen berria, hain zuzen ere Maialen Lujanbiok, Gipuzkoako zortzigarren bertsolari txapelketa irazi zuen urtean, eta korrikaren zortzigarren saioa intzen urte berean. Dolly Ardiail eta Lance Armstrongek turra bosgarren aldiz irazi zuen urtean. George Bush, Tony Blair eta Jose Maria Aznar Azoretan bildu ziren urtean. Greta Thunberg jaio eta Jorge Oteiza iltzen urtean. Eta ordutik, ondoko balio hauetan oinarrituta egin dugu kazetaritza. Abai, ze baliotan? Euskaltzalea eta nazionala, independentea eta komunitarioa, kritikoa eta irekia, profesionala eta konprometitua, aurrerakoia eta feminista. Baina Martxelo, hoi ez aldatu egunkariatik? Berriz asteak errezuen egunkarien itxierak, baina ez utxetik hasita, egia da. Baina egunkariaren itxieraz askotan hitz egin dugu, ez da? Garrantzitsua da jakitea nondik gatozen, atzera behiratu berra dago aurre egiteko. Baina norantz. Bide beretik egingo dugu aurrera, gertatzen ari denaren gakoak ematen jarraituko dugu, alegia mundua, euskaratik eta euskal herritik ulertzeko. Ez da, esmo txikia. Kalitatezko informazioa mandan lortuko dugu hori, berelakoa eta arras guzekoa. Aktualitatearen ertzak azalduz eta realitateen zergatiak arrakatuz. Egiarekin engaiatua ikuspegi kritiko, independentea eta feministarekin. Hala. Informazio euskaraz emanda, euskaraz bizitzeko tresnare bada berria. Izaera, jatorri eta adin guztietako euskaldunen topaleku izateko sortua eta horretan jarraituko dugu.